Naiz irratian, bigarren kafea. Iñigo, Mai, Amaia, urte berri on! Mai, segunda gaur. Gaur, otxaiak 12. 43 egun berandu dutu zara, gero esango duzu besteak bulegora berandu iristen garela. Ba, ez pentsa, gaur urte berri txinatarra da. Kunsi fatxai! Kunsi fatxa, noi! Gutxi fatxa izuri ere! 锣鼓鞭炮响连天嘞，大家忙着迎接好春天嘞。大地回旋又一年嘞，欢欢喜喜庆团圆嘞。 Gaur, hasten da idiaren urtea. Txinatar horoskopoaren zeinuak, txinatar ilargi egutegiak zehazten ditu. Txinatar urte berriaren hasierarekin. Beraz, ondoren urteetan jaio bazara, zu ere idia zara, entzun. 2009, 1987, 1985, 1973 eta 1971. Ara, ni ere idia naiz eta Goiurik txistak egin aurretik eta 71. urtean nik kokatu aurretik 85koa naiz, Goiuri. Bueno, gure idiskoa. Idia zara, bani idiarik ez. Txinatar horoskopoaren tradizioaren eta sinesmenen arabera, idiaren urteak ezaugarri zehatzak ditu. Ordena, disiplina eta familia harremanak. Sortearen zenbakiak 1 eta 4 izango dira kombinazio guztitan. Eta kolore hauek erabiltzea komeni da. Zuria, horia, zilarra, grisa eta berdea. Baina, kolore urdina saihestu egin behar da. Txinatar urte berriaren ospakizunak 15 eguneko iraupena du. Horietatik 3 ofizial edo jaieguntzat hartzen dituelarik txinatar gobernuak. Kolore gorria da protagonista, arrakasta eta zorte ona irudikatzen baititu. Badirudi urte berria umesedegarria izango dela nekazaritzaren, industriaren, ingeniaritzaren, farmaziaren eta mekanikaren sektoreentzat. Eta irrati esatarientzat ez? Hortaz ez du zer jartzen. Ala, jode, ze pena. Bai, triste gaude. Ese dolor, esa tristeza, esa rabia. Urko jure triste jarri da. Baina lasai, etzan altetu dizte. Guk ere, badugu gure ospakizuna. Mai, zenbat aldiz esan behar dizugu inauteriak ezin ditugula ospatu aurten. Atzo jarri genituen txilabak, jarri genuen musika, baina ezin dugu beste ezer egin. Enuen inauterien gatik esaten, bakizun niretzat inauteri urte osoa dala. Usten dut egun oso garrantzitsu bat azten ari zaizuela. Zure urte betetze eguna? Ez, bihar irratiaren eguna! Oh! Otsailaren amairuan irratiaren munduko eguna ospatzen dugu. Nazio Batuen erakundeak 2020an aldarrikatutako efemeride ofiziala da. Mundu mailan irratia da gehien kontsumitzen den edabidea. Aurtengo leloa berrikuntzak, konexioa eta bilakaera dira. Guk 3 betetzen ditugu. Gu oso konektatuta bai gaude. Aldaketak jasan ditugu eta oso berritzaileak gara. Txuitzen, ere, entzuten gaituzte. Surprise! Ba, ea Twitch-lariek kontatzen dizkiguten irratiarekin erlazionatutako oroitzapenak, oroitzapen kutxunen bat. Kontatu zuen irrati esperientziat. UNESCOko zuzendari nagusi den Audrey Zulaik mezu hau helarazi du irratiaren munduko eguna dela eta. Inoiz baino gehiago behar dugulako komunikabide unibertsal, humanista eta askatasun eramaile hau. Izan ere, irratirik gabe, informaziorako eskubidea, adierazpen askatasuna eta horrekin batera oinarrizko askatasunak ahuldu egingo lirateke. Baita kulturaniztasuna ere, irrati komunitarioak ahotsik ez dutenen ahotsak
barkatu, ahotsik ez dutenen ahotsak baitira. On the radio. Beno, eta gaurko egunez, zer, badaukagu gertakari garrantzitsurik? Bai, zutan etorri naiz. Gaurko egunez Windsor dorreak zu hartu zuen. 2005ko otsailaren 12ko gauerdia baino lehentxeago sute bat piztu zen etxe horratzaren 21. solairuko bulego batean, eta berehala zabaldu zen goiko solairuetatik. Bertsio ofizialaren arabera, gaizki itzalitako zigarro bat izan zela esaten den arren, 2019ko otsailaren 12an Villarejo komisarioaren errua izan zitekeenaren frogak aurkitu ziren. Helburua garai hartan BBVako presidentea zen Francisco Gonzálezi kalte egin ziezaioketen paper batzuk suntsitzea omen zen. Perezak abesti bat eskaini zion. Ze pereza. Oh, ze pereza. Ardía como el Windsor. Cámara sonaba fuerte en mi cabeza, todo fluye y se conecta. Pequeña salvación por un instante, como el agua sonaba mi... Eskerrak Windsor dorreak ez zuen dorre bikirik. Inigo, latuaren aparrean zaude? Bai. Bueno, bikiak ez ziren, baina gaur 2000 urtean Snoopy eta Charlie Brownen sortzailea den Charles M. Schulz hil zen. Snoopy eta Charlie Brown. Zuek sinesten duzue arima bikietan? Arima bikietan noski, planeta bikiak existitzen badira. Eta izar bikiak, galaxia bikiak... Ba, uste dut badakidea zertaz ari zareten. Efemeride bikietaz. Efemeride bikiak da gaurko sarrera egiteko aitzaki ez da? Efemeride bikiak! Biz, txispas! Biz, bost! Lehenengo efemeride bikia, tik-tak, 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 gaurko egunez jaio zen Abraham Lincoln, politikaria eta abokatua, Ameriketako Estatu Batuetako 16. presidentea, eta gaurko egunez jaio zen Juan Mario Andrés, politikaria eta abokatua, Euskal Herritar politikaria eta abokatua. Eta hon hemen beste bigarren efemeride bikia. Gaurko egunez jaio ziren Clara Campoamor eta Federica Montseny, politikari eta erreferente feministak biak. Ez duzu sinistuko, baina nik etxeko lanak ondo egin ditut eta badaukat beste efemeride bikia. Oso garrantzitsua, gainera, atzo emakume eta nesken zientzia eguna zen eta zientzilariekin jarraitzen, gaurko egunez jaio zen Charles Darwin, naturalista, geologo eta biologo ingelesa. Eta gaurko egunez ere Telesforo Arantzadi jaio zen, Arantzadi Euskal Herritar antropologo bat izan zen, eta Arantzadi zientzialkarteak haren omenez darama izena. Eta musika atalera joaten bagara, gaur bi artistek betetze dituzte urteak. Joaquin Sabina eta Javier Gurutxaga. Eta entzun, biak elkarrekin abesten. Al funcionario y al travesti, la ciudad donde vivo es un niño limpiando un fusil. ¡Hey! ¡Vamos todos! ¡Hey! Corazón, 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 corazón de cemento. Corazón. Aurreatzoko izango da. Gaurko egunez ere Nafarroako bi erregina hil ziren, Katalina lehena 1517an eta bere amona Leonor, Leonor lehenengoa, 1000 eta 1919an. Leonor hori ere galesera joan zen ikastera? Ete, no si. Gale! Esan duzue Gale! Gale! Nola esan duzu Gale? Paula Gales! Tengo en la bahía un barco y yo soy su timonel. Todo pintadito. Paula Gale, aktore eta tango abeslari argentinarra, gaurko egunez hil zen 1952an. Eta Juan Carlos Godoy, tango abeslari argentinarra ere, gaurko egunez hil zen 2016 urtean. Baina karo argentino gutien eguna izango da, eta? Zeba diozu hori. Gaur ostiralme delako eta Argentina repeti izaten dutelako. Che, flaco, ¿cómo andás, flaco? Bárbaro, flaco, no seas boludo, flaco, tíranme. Tú, solo tú, eres capitán para mi amor. Ai, ama. Ze txiste txarra, Ba, jo, nik argentinoei kontatzen duten beste txiste
Txiste txar bat badakit, bauket kontatzea? Venga, ba. Ese tío, che, boludo, el avión de Buenos Aires llegó ya, te has atendido. Oh, no, llega demorado, te has atendido bestiak. Oh, qué lindo color, pero llegó ya, ¿o no? Ze txarra, oza, mesedez, Oza, izan da, Eskerrik asko, Pucela. txiste txar bikia, bikoitza edo ez dakit. Bueno, eskerrak jo suizu eta gaur badatorren eta neurri batean honi seria de puntu bat emango dion, ze desmataratu xamar gaude. Eta beste bisita berezia daukagu gaur. Monika Arratibel, laino txiki bat besoetan duela uste. Iepa. Oh. Eta gurekin izango dira ere Kontxita eta Marimi. Hauek bai arima bikiak. Ta Snoopy eta Charlie Brown ze? Eta uste gungizten eta ostiralmez, Eta kafe bat eta beste kafe bat? Ui. Aize, badakizue nik ez dudala kaferik hartzen, baina zuen ustez, ze desberdintasun dago hartzen duzun lehenengo kafea eta bigarren kafearen artean? Argi dago, nik argi daukat, begira. Lehenengo kafeetaz beti gogoratuko zara, baina bigarren kafea ez duzu inoiz ahaztuko. Wow. Ba, gure kafetegia martxan da gaurko saiorako, orain bai, prest, bigarren kafea ere zeramateko. Arratsaldeon arima biki guztiei. Otsaiak 12 ditu eta ostirala da! Ongi etorri bigarren kafera! Zuekin, Amaia Resende Egiluz. Kaixo, kaixo! Ja, Leon! Eta zuekin, Inigo Asensio Lurbide. Arratsaldeon dizuela lasterketa amaitzeko 17 kilometro besterik ez dira falta, bigarren kafeko turrean gara eta zuzenean konektatuko dugu segituan, Goiuri Ezeiza lasterketa bigarren taldeanen motorekin. Hemen daukaguta Mai Gorostiaga Pozo. Mai Gorostiaga motorra gidatzen nahu, hemen Gasparro setiatzeko parte eta kontu zibili aldapa gaitzen, ari gare, baina zein dau, bizikleta montauta daukagu, Fernando Alonso, eskotxen, bizikleta, kontuz, Fernando, kontuz, atuko diat, azue! Mesedez. Eta izketan ari zaizuen hau, Goiuri Ezeizarandia, arratsaldeon denoi, bigarren kafeak 151 ditu gaur. Eta arratsaldeak 9:13 minutu. Hey, hey, hey! Eta otsaiak 12. Hey, hey, hey! Ongi etorri denoi! Mai, zer dau? Maite dut, maien bere maite duta. Almik i els seus amics, maite ditut almik els seus amics. Iganden izango dituzte hauteskunde Katalunian eta segurazki politikari guztik daude beida bere zilborra, ez? Eta justo Mikek bazeukan esaldi bazala, mik tu Katal Malik. Da, umentzako txotxongillo serie bat, txiki-txikientzako, eta etxen ikusien nire semarekin, eta bueno, Lleida txotxongillo jaialdira juten nintzenean ezagutu nuen figura hau, Almik i els seus amics, lan zoragarria, lagun batzuk ditut lan egiten serian, eta benetan asko maite dut Katalunia, asko maite ditut Mik. Bai, ni baita, eta zen segons. Gora Euskal Herria! Ai, de bolita. Badakizu urte txinatarra nun ari diren ospatzen pile bat? Txistala portuko jozu Twitch-lariei? Ez Facebooketik, unai elizazu idatzi dugu, ez? Facebooketik iruditzai Twitchetik ari ziala. Ez, unai elizazu hendik ez da Twitch mundura iritsi, baina hori garaia baukak, nahi genian hortxe murgiltzeko. Baina guk sare guztiekin konektatzen dugu, adin ezberdinekin konektatzeko joerare badugulako, baina esan digute, gaur urte txinatar berria abiatzen bada, eta idiaren urtea bada, ospakizun handienak Euskal Herrian idia zabalen dauzkatela. Mesedez, Vale, barkatu. Eskerrik asko, Pucela.
Bueno, a ber, aintxarra ere ez da, Unaiak egin duenean ez, gero ja txistearen intzidentzia hortan nik igual pixkate oman diote beste ikutu bat. Bai, baliteke. Musika polilla, ez? Eta zuk, zan Mik? Mik. Mik. Ze ustezu ba? Baina beste bat jarriko izut. Bai. Maik Kataluniara jo du, ba, nik ere. Ba, nire maite dut Kataluniati dator. Txon. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper, marxarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper. Venga, esan zure maite duta. Bada, asko dituen maite dudat eta bueltan datorki dana. Duela urtetxo batzuk, 2014ean edo lagun batek oparitu zizkidan eguzkitako betorreko batzuk, Ray-Ban Wayfarer modelo mitikura, baina baziran 1986an Atenasko Olimpiar jokotan, jokoen aitzakian, sortu zituzten batzuk, eta ustetor ibilgailu marka bat, kotxe marka bat tarteko bazela, eta aitaren bitartez edo iritsi zizkionari, eta ez zituen erabili inoiz, eta oparitu zizkidan. Eta ikarrari gustora erabiltzen dituen, baina behin Sevillan estropada batzutan bulego batean utzi, motoz ekarri zizkidaten gero irtera inguru hortara, eta utzi ziren erditik sudurrean kokatzen den zubitxo hortatik, plak, hautsita. Ikarrarezko pena. Eta badu lagun kataloniar bat, gainera saio honetan, baino gehiagotan aipatu eta hitz egin duena. Genuen berarekin. Uriol Flores, gainera laizzer Euskal Herria datorrela esan digu gaur. Eta mezu hori kontatzerakoan, edo idaztera audio hori bidali didanen kontatzeko martxoaldean Euskal Herrian izango dela, esan gaizu, oraindik baditut, betaurreko haiek haren emaztea, restauradora, arte ederretan lizentziaduna da, eta esan zidan, konponduko dizkizu. Uste dut 3 urte dara mazatzela betaurreko konponduta, baina orainik ez ditut inoiz jaso, gauza bat, eta beste bideiek, martxoan atorrean ekarriko dizkizu. Ez da posible, 86. urtean egindako betaurreko batzuk 2014an ere eskutara iritsi, 2017an hautsi eta 2021an berreskuratuko ditu dala, lagun kataloniar bati esker. Beraz, gora Katalunia. Bota dezaket txiste txar bat. Beste bat. Ez que ez dira eraman behar betaurreko karraunketara, porque agian gelditzen dira estropadak. Marxarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Nik guain txerabakidat nire maite dut aldatzea. Ara? Nik maite dut bat ekarri dut etxetik prestatuta, baina abesti hau jarri ni igo naiz olatuaren aparrera motibatu naiz abesti honekin, eta Maia Resende pila bat motibatu da, eta ari ginen biok super motibatuta, eta hoi ez da askotan pasatzen, eta hoi da nire maituta. Oi, ze polita! Hau pasuek! I amb el somriure dels que ja no hi puguin ser, escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida. Sentitzen dut itzulpen lanak egin bar izate, baina goiurik esan nahi izan duena da enuen maite dutik, improvisatzeko beharra sentitu dut, eta hausi izan da improvisazioaren emaitza! Super gezurra da, ze gainak goizean kontatu dizuet prestekarriko dana maite duta. Aizu, baina beste egun baterako gordeko dut, bestela agortu ire zaizkit. Nien ez gogoratzen ez. Sentitzen dut. It's like finally get a text back and it's just your mom. It's like when you just broke up in the place. Eta Amaia, zuk prestatu duzu? Bai, nik, prestatu dut ez. Gertatu zait, gaur bizi den nire maite duta, eta ere musikarekin lotuta dago. Nik musika entzuten dut orduro, edo zer gauza, ibiltzen noala kaletik, lanak egiten nahi naizela, beti musika dakat nire buruan. Orduan, gaur honea bidean, trenian, musika jarri dut, eta modu aleatorioan, asko moduan, abestiak ateratzeko modua aukeratu dut, ez dakidelako normalean enez kapaza erabakitzeko zer entzun nahi dudan eta zer ez. Eta horrelakotan normalean gertatzen da, iristen diela abestiak, eta esatezu, ez da abestia entzun nahi, eta pasain berdet, ez? Gaur, 40 minutuko bidea trenean,
ez zait pasa behin ere ez. Dena gustatu zaizkizu. Denak gustatu zaizkit ez bat ere pasa, eta maite dut horrelako gauzak, horrelako ezakit kointzidentzia gertatzen direnean. Ze ona. Eta dagoeneko iritsi da Josu Iztueta. Galdetu beharko diogu berari ere bere maite dutaren gatik. Itxan segundu bat, ezakit mikrofona. A ber. Hore, bai. Bai? Zuten da, bai. Bai, uste baiet. Bai. Nik ere improvisatu ingo dut. Ez dator oso inspiratuta eta bazkari batetik altxagarri naiz eta nire maite dut ointxetan izabiltzake siesta. Ze goxoak diren siesta. Ba, ize hona, nien naiz oso siesta zalea, baino badaude bazkari batzukola jaten duzula pila bat eta eguraldia dagoela pixkat goibel eta esatezu, bai, egia da. Badakizu zein diran netzako siestarik onenak? Txoin txistea da? Ez, oso goza serioa da. Eta oso autobiografikoa. Ostiral batean atera zara, gabez, garagartotxo bat hartzera lagun batzukin eta ostirala luzatu da. Nahi gabean ere, konturatu zara egunak argitzeko gutxi behar duela eta tira, larun bata bixi-bixi izango dela. Eta larun batean goizan ere badituzu zereginak, izan mendira joateko geratu zarelako, lana duzulako, edo auskalo zergatik. Baina bazkal ostean baduzu alako atxeden alditxo bat. Eta norbaitek idatzi dizu larun bat gauean parranda egiteko. Eta orduantxe konturatu zara, wow, siesta egingo dut, alarma jarri gabe, 2 edo 3 orduko siesta, ze edo nolare esnatuko naiz garaiz gaur gaueko parrandarako. Eta bazoa siestara jakinik gau hortan ere berriz ere ibiliko zarela kalean bueltaka. Siesta horiek iruditzen zaizkit ikaragarriak, eta 7 zortzik esnatuta, iepa, hor erditu ontotuta, esan, lasai ordu bete badaukazu espabilatu, afaltzea joan eta gaur parranda egiteko. Eta ez da gizuen nola falta motatzen ditudan, horrelako siestak. Nik uste dut siesta horiek gertatzen dira bakarrik 4 urtean behin eta deitzen direla bisiestak. Wow! Agur! Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta nik bidaiatzen hasi nahi nuen, baina bidaiatu aurretik gu badakizu irratsaio super serioa gehala eta albisteak ematen ditugula oso zehatzak eta batzutan egiazkoak eta beste batzutan gezurrak ere kontatzen ditugu. Benetan? Bai. Batzutan gezurra kontatzen ditugu. Nina izan enteratu. Eta enteratu? Adi egon, ze badaukagu gaurko egia edo... Baina gezurrak ez dira. Ez dakit. Badute zerbait egitik, ez? Noski, badutela zerbait egitik. Zer da gaurko? Nexius, labi, laba, labin bomba, labi, laba, labin bomba. Hasta que un milagro simplemente sucedió y entonces la vi con ese pelo que me enamora, la vi con esos ojos de reina mora, la vi y desde entonces sueño de Nexius. Gezurrutxa, honek ez du esan nahi barrun egia dagola. Bakizu Nexius bat egiteko okerketa bat egin behar dela, okerketa bat egin behar dut, eta ikerrez nago. Badaukagu pertsona berri bat labin, bakizue Jon Etxeberriak golf klub batera juntzen, titularek esatu da kirola egitera joan zela. Golf klub
klub golf batera joan zen, horrek ez zen kirol Jon Etxeberria edo Ibon Etxeberria? Ibon, ez zen Jon, Ibon. Ez que atzo galetu ziaten egunean beinen eta enun osmatu. Ibon, barkatu Ibon. Ibon. Bai, bueno, eta horren arira ez, albistea oso importantea da. Badaukagu ja bere ordezkoa, bere sustitutoa. Bai? Beraz, Ibon Etxeberria labiko kide eta golf klub batean legearen lausotasun ustezko batean harrapatu dutena. Titularra, Jon Ram, labiko kide berria Ibon Etxeberriaren ordez. Jon Ram munduko golf jokalari honena izan daitekena. Bai. Bera, txaketa bere jantzita eta guzti labin sartuko da. Eta plan berria daukate, ez dakite guantxia terrata, bizi berri iru, BB2. Euskal Herrin horrela iten dute gauza guztik labik ere. BB2, BBK, BBV, ze izango da horrengoa, ETB deitzea BBC? Argibili. Bueno, Jon Rami esker neurri berriak sortzen ari dira. Lehenengo neurria izango da 17. zulotik 18. zulora juteko alduzu, kualitate direla. Baina adibidez, 5. zulotik 10. joaten bazara, berrezu ziurtagiri, edo lanerako, edo zerbait sartzeko zuloan. Eta nola oso aditua da, makiltxo batekin nora elabili gauzak sartzeko zuloetan pezerra iteko. Zuloa batean, kontzeptu ez, oioen uno, ez, bolgariaren ametsa. Bai, albatros, igel albatros, eta berdi, ez, horrelako txoritxoekin jolazen dute. Eta golfi nola. Txoritxo honek, Jon Ramek, neurri berriak. Eta azken ideia berria da, herri batetik bestea pasatzeko, badago aukera bat ziurtagiri gabe eta ezer gabe, dala karrito de golf batekin jutea. Juten bazala horrelako karrotxo batekin, o kotxitxo batekin, txuri horiek bakizu zentzen ari gara, horrekin da ziurtagiri daukazu de por vida. Eta horrekin pasa dezakezu, herri batetik bestea zalantzari gabe. Beraz, gaurko Neifius. Jon Ram, labiko kide berria. Egia, ala gezurra, begien artean, sudurra! Beti gezurrak esaten, gatzetu inor sinisten. Beti gezurrak esaten, gatzetu inor sinisten. Beti ondoko zarakan, karakuna. Bizkarretik ematen dura bankada, bizkarradakan. Beti zaude ondoko zarakan, kalakalakan. Beti ondoko zarakan, kalakalakan. Con taca-taca, con taca-tiu. Eta orain Neifiusak kontatuta, orain bai, ibili munduan tartean murgildu behar dugu. Eta gaur gurekin Josu iztu eta... Uste dut Josu dagoeneko ari dela pentsatzen. Non da aireporturi gertukoena, ero kuadrilla hontatik alik eta urrunen joateko. Siesta botatzekoan. Baina, aldeitea bai. Eta nola, nahi inork ez didan abisatu, gaurkoan Josu izuetak zertaz hitz egin behar duen, erabaki eta bestia hau jartzea. Ze normalean batzutan joaten gara Islandiara eta Islandiako musika jartzen dugu, joaten gara Egiptora eta Egiptoko musika jartzen dugu, nola gaur ez dakit nola joan behar dugun, aukeratuet Home izena duen abestia. Etxean gaude. Etxean gaude, bai. Baina Josorekin ez gara inoiz etxean geratzen, eta beti bidaiatzen dugu. Eta gaur bidaiatuko dugu. Bai, zalantza hundiak ekarri ditut, Iñigok esan dit zerri aldetan zitzen dugu, eta esan dut, ez da egin. Ja, urte bete daramagu, askori muitu gabe, eta odon, herrialdeak ere ja bukatzen izizkit. Eta hau da siestak bezala, ez? Lehen Iñigok esan du, siesta balio du, ostiraleko juergate rekuperatzeko, eta larun bateko juergarako koltsoia egiteko edo, eta hau antzekoa da, kontatu egitezke egindako viajeak, edo kontatu egitezke egiteke dauden viajeak. Baina, bueno, gero
Ez dakit, zuenaten uste komentatu duzuela zergatik ez, uste Maik edo proposatu mendu leku bat eta zitzegin ordez jendeari buruz zitzegin, ez? Jendea esan normalean bidaia lotzen dira leku batekin. Gehiago leku batetik bestera mugitzarekin. Eta, baina, bueno, mugimendu horiek egite dituzena batzuk dira animaliak, migrazioetan, bestatzen dira personak, migrazioetan, da bestatzen dira gu bezalakok. Eta hor, bueno, kombinazio handia sort daitezke, ez? Nora jun, norekin, nola, noiz, eta, bueno, aukeratzen badezuen norekin joan, odun, sartuko gara gure terreno estan, psikologia, soziologia horretan. Ez dakit? Zer galdetu? Ze lana jarri deun, Bai. Mai, zuri tokatuko zaizu. Ni hasten naiz. Ni burua tortzen zait, muebles treku kamioi bat. Ni Berazubiko etxetxo batean bizi nintzen, futbol zelai ondoan, eta gure terrazatik ikusten genuen kamioi zar bat, muebles treku zala, eta ama ateatzen zanean arropa zintzilikatzea da, hortik igual pertsona bat zutik kamioi gainen, eta bere altu eran, eta kriston susto hartu. Kriston pina zegoenar, lagunen artean, mantendu izan da pina hori bidai guztitan. Bueno, bagoatzen nahi zuen etxeak, konserje etxeak, terraza txiki bat zeukan, eta gure autobusaren tetxoa ere altura beretsuan egon zilegen. Bueno, nizte viaje guztiek dutela prestaketa lan bat, eta gero viajea, desango dugu, lekuz mugitze hori, eta gero buelta bat, gehienetan. Eta norekin zoazen hori taldea izan liteke egina aldez aurretik adostutakoa, gure mueblestekuko kamioiura autobus bezala prestatu genuenean, da 20 lagunentzat, taldeak ez genituen geuk aukeratzen, geuk ematen genuen juteko aukera, eta jende itezan apuntatu. Beraz, zuke erabakitzen duzu nora apuntatu, edo nora joan, jodezagun hegoaldera Argeliako basamortua, eta iparraldera Laponia. Zuk erabaki duzu noiz jun, oporren arabera, nora joan, baina ez duzu erabaki norekin joan. Zure burua normaltzat egiko duzu, juten da bakoitzak ere bere burua normaltza dauka, jakin gara oso ondo normala zer da. Eta, bueno, horazten da leku deskubrimentu bat eta talde deskubrimentu bat. Eta norbera deskubritzeko modu bat ere, bai. Bueno, aipatu ditzakegu bidaiatzeko moduak, ez? Autobusa bere horretan bazan mikrokosmos bat. Ez 20 lagun aide librean utzita, nahikoa jan, nahikoa edan, nahi dezuenan etorri eta koltsoi bat eskenita eta dutxare bai. Bueno, da dinamika bat, segurasko. Autobus batean, erosotasun askorik gabe, espazio konpartitua, eateko ura beroa, jatekoa auskalo nolakoa. Aldatzen da, erabat. Osea, baldintzak aldatzen dituzun neurrian, aldatzen da elkar bizitza. Eta espazio mugatu batean eta baldintza ez oso erosoetan elkar bizitzak askorako ematen du. Onerako eta txarrerako, ez dut esaten dan ez eman duk konflikto, dan ez eman duk aserre, alderantzizkoare bai. Niri beti interesatu zaizkit giza harremanak eta beti interesatu zaizkit esperimentuak batzuk naita egin izan ditugu, adibidez, Jesako urtegi batean, balsa batean eginan aste bete 8 lagun. Wow. Eta beste bat da, ustegabea izan liteke istripu bat, ez? Deno gogoan izango dezue, handetan erori izan abioi bat, biben pelikula intzutena. Ura da, ustegabean muturreko egoera batean talde bat egotea. Eta beste alitzateke, esateagatik, baina apuntatzen zea konkiseo baserrira, eta bazoazu nahi dezulako, demora mugatu bateako, realitien egori izango litzateke, ez? Uste bi gauza desberdina dela, nahi tanoa edo ustegabean gertatu da. Eta, noski, aldatzen da asko, baldintza erosotasuna. Josu iztuetak ingo luke Pekin Express edo horrelako
bidei bat? Lehiaketa batean parte hartuko zenuke? Ez nahi reality zalea, naiz eta askotan realidadeak, viaje batean, reality bate baino gehiagorako eman duen. Baina, bueno, ez zait gustatzen, momentu honetan da, zerbait bizitu, hori kontatu momentuan, jendeak epaitu dezan, eta morboa sortzeko, edo dena delako. Ez da tor bat nire izakerarekin, baina, bueno, asko ezagutzea tokatu zaigu, momentu larri eta batzutan, eta, bueno, gauza bada, a ver, no esango ez. Bueno, hemen ere letra txiki asko ondaitek eta nik igual ere ezin ditu gauza guztiak kontatu. Baina, bueno, viajetan egoten dira momentu onak, oso onak, tensioak, larritasun momentuak, moskeoak, bueno, gizakiak berezkoa du konfliktoa eta berezkoa du beste gauzaz, berezkoa du elkartasuna, ez? Baina, bueno, dakit, zu lau arratoi jazik juzu hau bezalako gela batean, da, bueno, janaria nahiko alimau bate, ez duela taskek ematen, baina zuzatitu zuiek frutakaja baten buelta eman da iskin batean, eta hor, kiston eskandaloa montatuko da. Eta, bueno, guk ere badegu portaeran arratoieti desente. Sentituko zenuen, Josu, egoeraren deskontrola ez, gauzak zailxamar jartzen diren horretan, eta kaso egokituko zitzaizun horrelakorik nolako ardura sentituta, ez? Bidai horren ardura askotan zure gain hartu izan duzulako, antolatzaile, bidai erreferente, ez dakite, baduzulako, ez? Begiak zuregan biltzeko joera hori naturala izan zaizun azkenean, eta ez dakit horrelakoetan nola jokatu izan duzun, ze Josiztu eta gizon lasaitzat dugu denok, baina ez dakit horrelako egoeretan ez ote den amorru puntu bat ematen, ez? Ardura hori izan beharra, besten jarrerak epaitu zure ere kontraesanak. Ba, desberdina da, laguntalde bat jungo bagina guain espedizio gogorrena egitea ere, bueno, aukeratutako laguntalde bat. Eta, bueno, aldez aurretik badakigu, arrisku egon litekela, gabeziak egon litezkela, dana edakoa. Bestea da, bidei bat antolatu badezu, badegu, jendea bidai hortara apuntatu da, oporretan suposatzen da, jendeak pagatu du, suposatzen da, jendeak oporrak ondo pasan nahi dituela, urteko beste 11 hilabeteak, aldala bateria kargatuta pasatzeko. Atzen dezu zure gain ardura bat, eta ardura profesional bat esango genuke, baina ez daude zure esku ezin dituzu zu kontrolatu baldintza guztiak, ez? Ezin dituzu zu kontrolatu basamortuko ekaitzak, edo ezin dituzu kontrolatu aduanetako jendearen templea, edo ezin duzu matxura noiz egingo dan kontrolatu. Bai, eskarmentuak, esperientziak ematen dula, bide txarra dauden lekuan, gidatzeko modu bat, aduanatan da, poliziak, edo militarrak, edo paramilitarrak, edo dena delakoak, narkotrafikanteak, edo negoziatzeko gaitasuna, eta gero da, talde barruan danak ez dira berdinak, ez nik lasaitasun itxura daukat, jendeak ere usten du pazientzia asko daukatela, baina pazientzia asko bukatu egiten da. Lasaitasuna hundiak ere muga dauka, hundia daukaz, baina hundia eta asko ez da infinitoa. Odun, hori kontrolatu egin badezu, eta aurreko batean esaten lagun batek, guko 23 urtekin 20 lagun hartu 1000 kilometro pista basamortuan, 200 litro gasoil hartu, 700 litro ur hartu, eta abitzen ginenean, gu jendeari konfiantza transmititu behar genion. Jendea pentsatu behar zuen esku honetan zegoela. Guk ezin genuen 100% dana baiestatu, baina itxura hori eman behar genuen, gu ezin ginen goizean urduri. Naiz eta gaua lorik egin gabe pasa, ezin ginen goizean jekitesan. Ez dakigu seguru hementik da, eta horizontea ostertzen ez dezunean ezeri ikusten, klaustrofobia bakizu ez zer den, ez? Ascensoreko bate irikitzestanean, baina erabateko zabaltasun batean, ez badu buretak, autobusak arrankatzen edo dena delako, ataskatu intzea,
olako agorafobia moduko sortzen zaizu, ez? Nik askatasuna maite nuen, lasaitasuna, isiltasuna, baino ez hainbestekoa. Nik ez dut olakorik nahiago nuke kamioi zar baten soinu entzungo banu edo beste zer. Bueno, danak gauza guztia bezala muturrera ematen dezunean eta zure gain ardura batzu dauzkatzunean, bueno, lasaitasunak eman dezake kontrolatzeko gaitasun gehiago batzutan, eta gero beldurra sentitzea normala da, eta saiatu badezu beldur hori izua bihurtu ez da dinez. Osea, gora kontrolpean eukitzen. Gubi ginen, Angel Dabiok eta odun, bate momentu txarra konpensatzeko bestearen umore ona izaten genuen, eta baten kezka bestearen txistea. Ezin da talde batean baldintza zailetan dana galdutzatema, bestela oso gaizki, eta ur mugatu baldin maukazu, 700 litroak ur asko dirudi, baino 20 lagunen artean 35 litro dira, eta egarriz baldima zaude egunean eaten dituzu 5 litro, eta ansiedadea baldima eukaziango dituzu 7. Eta radiadoretik ura galtzen baldima da beharko dira 15 litroarentzat. Eta, olako gauzak. Hori ikasi genuen kontrolatzen, baino ni bain batzutan harritu iti naiz, nolatan olako presioa bai, ez dakit, gure buruari, eta, bueno, oain erresa da pasata, gazte ginen da, hori ez da. Eskerrak ezin dugu guain bidaiatu, ze Josuk bidaiatzeko gogoak enduko digu. Arazoak direla eta ez direla. Beste da osasuna, ez? Adibidez, ondo zaudenean irutzaizu beti ondo ongo zarela. Agineko min bat etxean dakazu, bueno, bihar goizean jun da esango izu dentistak etorri flemoi hori jetxia. Zu, oheratzen zea urruti, eskalonun eta hementxe saietzen min bat jarri zaizu, ez dakizu osondo zadan, igual ez dakit golpe bat ez dut hartu, gero goatzezea apendizea nunbait hor da hola, eta gero goatzezea baina nola emora gutxi nola lengusu bat esantzizun, egun baten nola hasi eta nola juntzan klinikara eta nola zataka apendizite bat segun nun peritonitis bat baldima da, antxe gatzezea, izan pazientzia handia dakazuna, edo izan ezea 1 metrotan 10 segunduko marka daukazen. Hori, seguro. Eta oraingo egoeran, sartuko da beste faktore bat, oraingo COVID-19 honekin, bidaiatzen dugunean, hemen, agobioa, ezin naiz atera, jodela, ostia, ezin naiz atera ez da agobioa handia. Agobioa handia da ezin naiz. Itzuli. Eta odun, bueno, zu baldin bazaude buruko minez, lehen pentsatuko zen buruko mina, bain bazaude, bienan edo kuzkon, eta buruko mina, alturagatik izan liteke, baina, ja badaukazu buruan beste zehozer bueltaka, sintoma hauek, norbetik bazaude komentatengo ezu. Eta bain, egongo da osasun beldur plus bat. Iruditzen zaita ez dakit nolako izango dan post-COVID, hau. Baina egongo da beste, igual lehen ez geneukan zehoz. Badago, ez nioke poetikarik kendu nahi azalpenari, baina oso gertakizunetik, joan den astean suertatu zitzaigun bidai bat Suediara, eta nire kezka momentu batean, behin bidaiaren inguruan dena argituta izan zen ados, eta bidai horren bueltan, 8 egun horietako grabazio horren bueltan, etxera ezin itzulita bagaude, PCR-ak positibo eman duelako, nor egingo da kargu egonaldi hortaz? Aseguruak zer dio horri buruz ez? Eta zusteko hartu nuen, onerako COVID-19 hain da edatua eta nazioartekoa dagoeneko, nun pandemia egoera ez den normalean bidaia seguruetan kubritzen den zerbait, baina COVID-19aren pandemia bai kubritzen du, neurri batean behintzat,
ikarrarezko zuloa sorti ezazuke, eta batez ere asintomatiko bazara, ze osasun arazo bat baduzu eta ospitalean bazaude, aseguruak itzulera egonaldi hori barkatu, kubrituko du. Zalantza zen, eta asintomatiko bazara eta herrialde hortako osasun zerbitzuek behartzen bazaituzte, kuarentena bat egitea, itxialdi bat egitea, hotel batean, hor zerrez, bueno, aseguruek zatitxo bat alojamenduaren ado kubritzen dute, baina egia da hor badagoela bestelakorik. Janaria, elikadura, ezin lan egite hori, ze azalpen zure enpresari lanean etzarelako ari eta kanpoan zaudelako, eta hor sortzen dira zalantza pilo bat, eta bidaiatu beti bidaiatzen dugu ondoenean, ez? Ondo bidean pentsatuta, Josuk dion bezala, baina zer gertatzen da hori, ez? Itzulera horrekin, ezin itzuliarekin, orduan gaizan gauzak okertzen dira, eta uste dut. Azuk aipatu duzu Suedia zeurazko Europa komunidade barruan dago, baldin bada Mongolia edo baldin bada, osasun zerbitzuak oso txarradian lekuan, orduan zeurazko izango da, zeurazko ez beti, baino merkea izango da, baino alako asistentia ez dakit ez ditut probatu, Indiako ospitalak ez ditut probatu, eta beste da herrialde oso aurreratu batean baldin mazaude, eta herrialde oso aurreratu baldin mazaude, hotel gau bat izan iteke €150 eta pensio osoan €300 eta 10 egun pasa dituzu, beraz 3.000 euro. Ez dakit, hori burutik pasako zaigu noa baitea joan baino lehen. Bai, niri pasa ditzaidan lehenguan. Bidaia bertan bera geratu zan azkenean, baina zalantza horiek sortatzen dira. Josu, pertsonen inguruan ari gara, ez? Eta ari gara batez ere gurekin doazen pertsona horien inguruan, gurekin bidai bat, bueno, izan oso lagun taldetik, zuk zenion bezala, edo izan bidaiare bizimodu osatuta beste jende batekin, bezero edo nolabaitekoekin dela. Baina nik galdetu nahiko nizuke bidaietan ezinbestean eta zorionez ezagutzen ditugun jende horien inguruan, ez? Nik baino beste aipatu izan dut badagoela bidaiatzean eta batez ere bakarrik bidaiatzerakoan sentitu dola niregan garatu den intuizio bat. Batez ere aipatu duzu herrialde batzuk, Suedian alako segurtasun giro batean senti zaitezke, baino akaso Tegucigalpan edo Ciudad de Guatemalako auzo ez ezagun batean ez duzu segurtasun hori sentitzen, edo herriko plaza nagusian ere ez. Eta hor, jende hor biltzen denean, jende ezagutzen zuazen enean, proposamena gertatzen dira, bidaiatzea hori da, ez? Jarioa, proposatu dizu ez dakit nora jun, hau ezagutu bestea, eta bada jendea ongitik eta bada jendea txarretik, ez? Hor bada intuizioa deritzen zerbait, edo zuk sentitu duzu hori nolabaite bapatean konturatzea hemen ez gaude egon beharreko tokian, akaso arriskuak asumitzen ari gara, nondik kudeatzen da hori? Lehen izan duzu hori taldean bidaiatu liteke, kuadrilan, familian, bikotean, bakarrik. Osa, bakarrik balima zaude, esperientzia honenak ere ezin goituzu zure bidaikideekin konpartitu. Eta marroi handixa ospital batean bukatzen zu, ez daukazu ere zeinekin erdiban egin, zeinekin konsolatu, zeinekin desahogatu. Herrialde batzuk seguruagoa dira. Osea, osasun aldetik seguruagoa diot gaixotasun aldetik. Seguruagoa da Suedia, ez dakit Uganda baina. Seguruagoa da, ez dakit, Toronto edo Boise edo ez dakit Estocolmo, Tegucigalpa eta hori baina. Jakin badizu ondo nun zabiltzan, ez? Nik ez nuke izan nahi ausartegia olako leku baten. Inor ibiltzeztan lekutan da, inor ibiltzeztan ordutan ibiltzen dan espabilatu ez dut izan nahi, baina ez dut izan nahi ere, are eritxi naiz da kojonatuta gehatuko dan norbait, ez? Jendea, suposatzen duzu, zurekin doazen aia alde zaugetik ezautzen dituzula, kuadreia, familia, baina, suposatzen duzu, gero tartekara hartu ezak ez dute sengaino, Bertako jendearekin beldurra, ez? Beldurra da zilegi, beldurra da beharrezkoa, beldurra da instintoak ematen dizun, batzutan emango dizu, adrenalina puntu bat edo estres egoera batek bizira unteko lagunduko dizu, igual egingo dituzu zure bizitzako 100 metro azkarrenak, edo igual egingo dizu sekula, egingo etzenuken zerbait, norbaiti muturrekoa eman, ez dakit niri etzait tokatu, baina hori beharrezkoa da, ez hemen kejatzen ari gara orain, protestan gaudeko 10 baino lehenago ezin dugulako atea. Beste leku batzutan, gaueko 9 aurrea, iluntzen duen ordutik aurrea, ez da ateatzea komeni. Zaztua errapatzen bazaitu, erratzaleko 7 ditan, esan ezun Tegucigalpan, kale iskin baten, ikustituzu 4 tipo
zuri begira. Eta ez dakizu oso ondo zenetan, ibaldia oso jatorra, kolega, gonbiatu nahi zaitu trago batea. Jode. Eta horazten bazea zure fantasmekin borrokan, zure esko oso gaizki pasako ezu. Eta gaur egun badago beste gauza bat, bentaja dena, eta da telefonoa. Telefonoak lotze zaitu seguridade bat, osea, zuk euki ezaizu telefonoa bat bideitzeko prest. Baina gaizkile batek zu bizikleta zoaz, jodezagun adibide, bizikleta zoaz, eta ateazea Perutik, Limatik ateazea, eta bazoaz bizikletaz kanpo aldea kanpatu nahi dezulako, kanpo aldean. Osea, oain Tolosan gaudegu, entzule ezagin uneongo da, baina esatez, Tolosatik bizikletaz jungo naiz, aber gaur akampatzen dudan Idiazabal parean. Eta ni baldin baduzkan, ni bezalako ez, gaizkile kinki lagun batzuk, nik gaixatek nekei, baziak hor bizardun bat, alforja batzukin da bizikleta kanondal batekin, eta el palo, bai. Ikastietan eo lehorretan. Hori oso erresa da, nik esan dezaket nora di joan biktima posibila. Nik horrek egituko nioke, ni gizonezkoa naiz, eta, ni gizonezko izan naiz, eta beldurra pasaet. Eta emakume izan banitz, beldur gehiago pasako. Hori garbigira dadila ez duela hola behar, baina hola da. Ni ibili naiz asko autoestopez, esku sartu jate, ez naute biolatu, baina, ni ibili naizen bezala, ibili izan banitz, neska izan da, segur asko arrisko gehiago. Eta gehiago, segun segizate, Suedian ibiliko banitz, ez ditugu herriak zehatuko, Sizilian igual beldur gehiago pasako nuke, eta nun, esango dugu, Mexikon beste modu batea, ez da? Bueno, eta Rusiako ez da herrialdetan, ikusi balima jendea gaueko 8 bozka edan ez dagoela, gaueko 11 beldur gehiago pasakoet, eguardiko 12 tamaino. Bueno, nuzte, bakoitzak egiko ditula esperientzia gonak eta txarrak, hemen eta kanpon, ni zenbat taldiz esan diguten, estatu batuetan, que van para México, ahí la cosa está muy fea, gute zea Mexikoa, pero ¿para dónde van? Para el sur, Guatemala, allí les van a... Claro, bakoitzak bizilaguna da peor. Okerrago. Hori askotan esaten zuten, ez, bidatzerakoan, Mexikora asko edo Ameriketara asko judalako edo, eta tarazoa ze, eta bakarrik, eta kamarakin, eta lasai zoaz, pentsa, ez da gitago esaten honen, egon naiz hainbeste herrialdetan, ez, batzutan, eta lapurtu diate bi bider bizitzan. Bat Madrilen, eta bestea Tolosan. Hori da realitatea. Guk kontrakoa daukago anekdota kuriosoa Bolivian, Mataralen, Valle Grandetik etorri ginen, kaitu estabiok, eta bukata bat egiten, labana batekin, autobusa zai. Eta bukatu genuen, eta ondoan, lau gazte bat ola, hielusek, pinta raro, eta azten dira gure bildurrak, gure begirada, gure etxikontuz hauekin, ez dakiz zer, autobusa zetor, guk korrik autobusea motxilekin, eta lau mutiko hauek gure atzetik. Are azkarrago, beraiek azkarrago. Eta ya momentu batean kaitu zabi buelta man, ¿qué queréis? Se dejaron ustedes esto. Eta labana bueltatu. Eta orduan autobusean gure aurreritxi guztik, gure dena jan patatekin, izugarrizko elkarrizketa polita bion izan genuna, hori, noraino iristen dira gure mamuak, ez? Zaude kajero baten, da alako baten ez dakizu begira dauden, biletea €1 batea, $1 edo 50 eta pentsatzen duzu mesfidatik jartzen zea, eta batean zai dago, supermerkatu irtenan, eta galdetzizu, pero usted tiene donde dormir, inglesez, eta bueno, ez kanpoan lo iten dugutala, etorri nahi bat zue gure etxera, eta ez dakizera, eta bakizera. Alarma piztuta badimakazu, ez dakit, instinto kontua da, esperientzia eskarmentu, intuizioa. Beldurrak ez du laguntzen intuiziorik, kaso egiten edo intuizioa ondo aztertzen, ondo hanen irizpidetan ondo mugitzen, ez? Eta garbi dago personekin nahastu zaitezkela, ez? Baina hori mendian gertatzen ere bai, ekaitza, zerua ilun jarri da, edo itsasoa, edo tornadu alde horrean, edo abalantxa arriskua mendian. Ezintzea mendian ibili pentsatuz eroriko zeit hemen 10 tona elur da azpin harrapatukuna.
Baina ezin zea ibili ere pentsatuz, ni nola askotan egon naizen Ez da ni beste gertatuko. teroriko. Osea, nun hartu neurria obsesioa eta erabateko relajoan artean, ez? Eta bakoitzak eskala hori daukagu desberdin. Asko ibili gutxi ibili, segun ze lurraldetan, gizon emakume izan. Bai. Kriston pertsa euki Inigo bezala edo eskaxago izan. Ez niri badakit Josuk zesan nahi duen. Ez da pertsa elegantziatik ari. Bai. Baina egia da, metro 80 eta 1 kilo pixatzen dituzunen eta gizonezko zarenean, hitz egiten ari garen beldurraren kudeaketa hau, naiz eta zu ere vulnerable izan, naiz eta zu ere zaurgarri izan, desberdina da, eta nik hor baina nuen zerbait aipatuz, eta da, privilegioen kontu bat, eta privilegioarekin daiteke, edo azaldu daiteke, generoaren ikuspegitik hasteko, gizonezko bezala bakarrik bidaiatzea oso da erresa, behintzat alderatzen badugu beste gora batzukin, baina hor, klase soziala dago, klase ekonomikoa, arraza, eta nik uste honen inguruan aspaldi osnartu nuela, artikuluren baten ikusi nuelako, eta bidaiatzearen gorazarre horri, bueno, filtro batzuk kokatu nizkion, ze bazirudin bidaiatzea munduko gozarik onena zela eta egin behar zela, eta behin irakurren artikulu bat, esaten zuena bai, baina zu bidaiari privilegiatu bazara. Zuri gauza etarra gertatzen ezkizu mundutik bakarri bidaiatzen, gizonezko zarelako, zuri zarelako, aberatsa zarelako, bidaiatzen duzun herrialde gehienen proportzioarekin lotuko bagenu, eta zure biziraupena ez dagoelako egunero zalantzan, eta orduan, akaso erratibizatu behar duzu bidaiatzeari buruz dukozen ikuspegi hori, ez? Badira urte asko, kontzeptu hori buruan sartuta, eta uste dut hemen bidaiari ditugun kolaboratzaileek askotan, ez? Azaldu izkigutela kontzeptu hauek, bidaiatu egin behar da errespetutik, bidaiatu egin behar da Europa-zentrismotik aratago, txuri-zentrismotik aratago, arrazakiritik aratago noski, bidaiatu behar da jakinez zuzarela, beste norbaiten lurra okupatzen ari zaren hori, eta mesedez eta eskertuta, ez, inbar direla esperientzia hauek, eta uste dut hor badagoela beldurrarekin ari garen honetan, eta mugak bakoitzan kokatu, bueno, bakoitzaren mugak ez dira berdinak, abia puntutik ere, eta hori ezin dugu burutik galdu. Hizkuntza bera da beste muga bat, zu Peru, no, Bolivia, no, Mexiko, no, zaude, eta bertakoak igual dauka maia hizkuntza edo beste bertako hizkuntza bat, ez? Baina gaztelerazuk matizatu dezakezu, ordutegia, distantzia, ez dakizer, familia zitzegin dola. Baina hizkuntza ulertzez duzun herrialde bateko giroan, zu zaude pixka bat minorian zaude. Eta lehen, bueno, maikin du txiste bat, eta zu komentatu dezun, komentatu kemen bebe, ez nahi duatzen laugarren zea da, BBVA, biajatzen duzu BBVA, eta da, blanco, burgues, baron, hori ez dakizardan, baina bai, da, blanco, burgues, inork ez du burgues izan nahi, pero... Ez, baina gu bidaiatzerakoan burguesa gara. Eta VD baron, bai, genero ikuspeiti dena, eta horri oin bilen... Adulto. Adulto da? Adinerado? Autosuficiente? Jartzen ditu hemen, blanco burgues baron adinerado edo blanco burgues baron adulto. Bueno, adulto ere... Bai, zaliteke, beste batzutan umeek ematen dute, bertako, famili viajetan, umeak baldima daude tartean, bestea baldima da aita ama, igual delinkuente bada, ez dakit. Baina badago errespeto bat, beak ere, badago taktika gara nik ezautzen den neska bat viajatzen autoestopez etorri zena Vladivostoketik honea. Eta galdetze zioten, ze beldur pasaituzu, eta esan zu, kotxe batean autoestopez, autoestopez ez dezuk aukeratzen autobusa hartuko, geratu zaizu norbait, eta zuk autua egin dezakezu igo edo ez, baina 12 ordu baldin mazkitzu bide gurutzen, igual, esazu, urrengoakin ibanoa. Eta beak esaten zuen, taktika o estrategia zela, sartu orduko, naiz eta jakinun sartu zan, konversazioa bideratu, gizonezkoak, baldin mazian geratzenak, ea eskondutazion, emaztea zeukan, ea sema senidezian, anai arrebak, alabak baute zituen, seme alabak. Jarri pixka bat, bera biktima, jarri erasotzaile posible horri, bere familiko jende bat. Pentsatuz, zu pentsatu, zure alaba, oain norbaitek.
estrategia zela, ala ere, junien bada, kotxe batean eta iluna iritsi da, eta Bai, empatizatzen saiatzeko. bai, empatizatzen saiatu. Eta beti ez da nahikoa, ez? Guri gertatzen zizki gauzak pistola bat jarri, edo Nepale maoisten garaian, zerga eskatzea, zerga iraultzailea, ez dakit nola deitu, ateratzen zian basotik, eta, genekin ateratzitezkela, negoziatu, eta genekin beraien lurraldean gendela, eta genekin beraien planteamentua zeintzu zian, ez? Baina, ez da berdina eskutxik edo kutsillo batekin, edo pistola bat, edo kalasniko batekin. Bai. Saio oso egin genezake Josu Iztuetarekin hausnartzen eta aurrera, baina agurtzeko orduari iritsiko zaigu, eta uste dut beste tarte oso bat ere argenezakela horrela, gidoirik gabe eta helburu konkreturik gabe, bidaia nora doan jakin gabe, ze bidaiare hori bada, neurri batean non kokatuko zaituena ikusi aztertu eta hori kudeatzen jakitea. Beraz, eskerrik asko Josu, jarraitzen dugu. Eta bidaiare bada elkartrukatzez, badirudi ni etortzen aizela nire gauza kontatzea, baina hemengo asko edo gutxi edo entzuleak bidaiatu du, seguru, ez dakit, esperientziak izango zitu nonak asko, txarrak batzuk, izango ditu leku batzuk errepikatuko lituzkenak, beste batzuk sekula bueltatuko izanak, izango ditu bidai lagun batzuk gustoko dituenak, eta esango ditu beste batzuk ni honekin ez noa berriro, ez da sagadote jafari batea, igual, baina otean aurre. Bueno, hori da gizartea, eta hori da gu daukagun jendartea, eta Josukin edo nora. Josukin edo nora, eskerrik asko. Ni pazientzia asko dakatela, nio bukatze zaitela, eta lasaia batenetela, baina nervioso gatzen izela. Aio, Josu, eskerrik asko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aurreratu dugu gaur urte berri txinatarra dela. Bat ezaten nola zan, esatezan? Zure postita irakurita bai. A ver. Konxi fatxai. Konxi fatxai. Inigo, ez dakizu ondo esaten. Konxi fatxai. Zuk esatzen konxita iri fatxa dela eta bertze esatizun. Konxi fatxai. Hoxe, belarrondo beharra mabiz horrek. Baina, nik gehiago jakin nahiko nuke urte berri txinatarraren inguruan, eta uste dut Amaia etxeko lanak egin Resende Egiluzek prestatu ditula horrelako datutxo batzuk guri urte berri txinatarrari buruz hitz egiteko. Bai. Baina, saiatuko nahi... Itxain, Amaia. Orain. Zehose prestatu etela bai. Saiatuko nahiz pixka bat gerturatzen urte berri txinatarra gurera. Hasi, bota guri informazio asko interesatzen zaiguta. Lehen esan dugun moduan, gaur urte berri txinatarra da. Eta jakina den bezala, edo ez badakizue, orain esaten dizuet, Txinan, Asiako ekialdeko beste herrialde batzutan bezala, eta munduko beste gizarte askotan bezala, ez dute guk ezagutzen edo jarraitzen dugun egutegi berdina jarraitzen. Adibidez, Korean, Japonen edo Vietnamen ere, Txinarekin batera ospatzen dute urte berria, baina, gehienek badituzte elkarren gandik desberdintzen dituzten ezaugarriak ere. Txinatar egutegia, eguzkian eta ilargian oinarritzen da. Eta hilabetea, ilargi berriarekin hasten da. Eta normalean, 29 eguneko 6 hilabete, eta 30 eguneko beste 6 izaten ditu urteak, hala ere, denbora kontuan hartuta eta 2 urte bakoitzean,
sartzen dute beste hilabete bat. Ilargiaren kontuengatik. Eta egutegi gregorianoak, gureak, egun zehatz batu urte berriari hasiera emateko, ez da? Urtarrilaren bata, urte berri eguna. Baina, txinatar egutegian, 2 aste inguruko ospakizuna izaten da. Lehen esan duguna, ez? 3 aste, hortartean da bil. Baina la ere, urte berria, ofizialki, neguko solstizioaren ondorengo, 2. ilargi berriaren egunean hasten da. Eta aurten, gaurko egunez tokatu da, beraz, urte berri on. Norbait deika ari da. Urte berria zoriontzeko. Txiskari marro baina ez daitak okurritu. Txinan, gainera, leheno zehoz esan dezue idiaren inguruan. Inigoren urtea dela? Bai, hori da. Baina, asuntua da, 12 animalik osatutako ziklo batekin osatzen dituztela urteak, txinatar egutegian. Eta hauek dira, arratoia, idia, tigrea, untxia, erensugea, sugea, zaldia, hauntza, tximua, oioa, txakurra eta txerria. Eta horrez gain, urte bakoitzari elementu bat egokitzen zaio. Eta 5 elementurekin osatzen dute, beste ziklo bat. Metala, lurra, ura, sua eta egurra. Eta aurten, esan dugun bezala, idiaren urtea da. Urrezko idiaren urtea, zehazki. Eta batzuen esanetan, idiaren urteetan jaio diren pertsonak, Inigo tarteko, langileak, azkarrak eta fidagarriak dira. Beraz, zuen urtea bada, entzuletako baten urtea baldin bada ere, goza ezazue eta jarraitu horoskopoak dioen bezala indartsu izaten. Baina, txinatar urte berria ez da, urte berria eta horrek dakarren ospakizuna ez da gurearen desberdina den bakarra. Zuek ezagutzen dituzue gehiago? Ez, eta bakitu ze pasasi zaiten, nik pentsatzen nula, txikitan pentsatzen nun, mundu osoan zehar matxa jateziala urte berri, urte zahar gauen, eta, ez dakit noiz, baina nahiko behan du, goin dela oso gutxi enteratu nintzen, matxak ez diala leku guztietan jaten. Zuke pentsamentuak, pixkatu matxa. Gaur txiste txarren eguna, urte berri eguna. Mesedez, amaia jarraitu. Hori, nator beste bat aurkeztera. Izan ere, urte berri tainoa ere, zinez xelebrea eta berezia da. Domingo Abreu espeleologo eta arkeologoak urte luzez ikertu du El Pomier antropologia erreserbako kobazulo bat. El Puente izendatutako kobazulo honi buruz, 1955 idatzi zuen Fray Tarcisio Villanuevak, baina aurretik eskaut batzuek honen berri eman zuten. Abreuk uste du duela 5 mende, Cristobal Kolonekin bidaiatu zuen Fray Ramon Panek, deskribatu zuen kobazulo bera dela. Eta zer gertatzen da kobazulo honekin eta zer ikusi dauka urte berriarekin? Hemen, urtean, behin bakarrik, abenduaren 21, 2 petroglifo, harrian... Lasai, orain dator. Hoizer da Harry Potterreko pertsonai bat. Hori da Rusiako mafia ekonomikoko personaje bat. Arrizko iturri bat. Petroglifo. Petroglifok ordaintzen ditu bere lanak petrodolarretan, ez? Zabiltzate super gertu. Bai? Bai. Hortik doa. Ua, txoine. Oi? Orain. Gu gertu da Goiuri motel.
Barkatu pozela. Ba ez, petroglifoak dira, jakin dezazuen, harrian zizelkatzen diren marrazkiak, bueno, aintzinan egiten ziren marrazkiak edo irudiak. Eta, abenduaren 21 bi petroglifo eguzkizpiek argiztatzen dute. Eta urte berri tainoa neguko solstizioarekin batera izaten da, eta egun honetan, abenduaren 21 arratsaldeko ordu batetan, urtean behin bakarrik gertatzen dela, kobazulo honetan dagoen estalagmita batean, bi marrazki margotu zituzten edo irudikatu zituzten tainoek, ez dakigun noiz, eta arratsaldeko ordu batetan abenduak 21 eguzkiak zuzenean argiztatzen du estalagmita hau. Ez ala polita eta xelebrea. Oso. Baina, ziur gaude urtero egun berean eta ordu berean eguzkiak berdin jotzen duela? Abreu arkeologo honek, barkatu, egin du espedizioa edo kobazulo honetara ustez bi urtetan. Baina behin ezin izan zuen jetxi, ezakite egoera klimatikoa ez kontra zijoelako edo, eta baina bai ikusi omentzuten argiztapen hori gertatzen zela. Eta abenduaren 21 jetxi ziren, 2018 garren urtean, okeraz banago buruz, esaten ari nahi, torrun, ez dakit ziur, jetxi ziren eta ikusi egin zuten. Baina, kontua da, udarako solstizioan, ez dakitze harriren isladarekin edo, kobazulo osoa argiztatzea omen da. Omen da. Enei zientzialaria, enei arkeologoa, beraz, ez egin kasu zientifikorik. Nik proposatu behar nun, urtero han, abenduko 21 ordu batean, beti eguzkeiten balin bau, igual, inauterik, pasatzen jaun egun horta, ze beti biltzea hueltaka, ez ezala euria egin igandean, ez ezala elurrik egin, beti eguzkia balin badao egun hortan, baizu. Nik usto hartuko nituzke hortengo inauteriak COVID gabeta elurretan. Bai. Oraintxe bertan saio bukatu eta martxan jarriko genuke. Edo Argentinan kobazulo batean eta esan, estelactita eta estelagmita. Barkatu harren puzela tarrok. Horrelako beste 11 modu daude, urte berriari ongi etorria emateko munduan zehar, kultura eta gizartearen araberakoak. Baitut beste batzuk gordeta, eta beste batean gustatu bazaizue, kontatuko dizkizue. Hitz hartuko dizu. Perfecto, beste baterako. Eskerrik asko, Amaia. Eskerrik asko, Amaia Resende. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako ostalarien elkartek jatetxe eta tabernen itxieraren kontra aurkeztutako helegitea onartu egin du eta beraz, eremugorrian dauden herrietan zabaltzeko baimena izango dute. Erabakia hori bai, kautelazkoa da behin-behinekoa ondoren azken erabakia etorri aurretik. Tira, lehen reakzio gisa Gipuzkoako ostalaritza elkartera jo dugu eta bertako kudeak eta arduradun Mikel Aiestaran dugu gurean. Arratsaldeo, Mikel. Bai, elkartetik positiboki, jasotzen dugu albistea, alde batetik, guk argi geneukan gu ez ginela egoera honen errodunak, eta datuak ere horrela probatzen zuten, eta alde hortatikak, emaitza honek arrazoia ematen digu eta berresten digu. Horrela da, esaten dizuen bezala, arazoa ez ginen gu, hala ere, erabaki honekin ere, badakigu arazoa ez dela konpontzen, hori argi daukagu, alde batetik osasun egoera noski oso kezkagarria da, orain ere, sektoreak erantzukizunez jarraitu behar du lanean orain arte egin duen bezala, esfortzu handia egin du, horregatikan, argi genukan, gu ez ginela errudunak, datuak horrela demostratzen baitzuten, eta ere eskatu behar da, herritar eta bezeroi ere,
ere, erantzukizunez jokatu behar degula. Ez bakarrik ostalaritza, baizik eta arlo guztietan. Eta egia da sektorea oso egoera dramatikoan dagoela, Pentsatzen dugu gure sektoreak bintzat kaltetuena izen dela, bai aktibitatean, 50% batean eginda lan 2019ko urtearekin alderatuta, eta gure sektorea ere errekuperazioan denbora gehien luzatuko dena da aurreko egoera batera bueltatzeko. Horrela da, argi dago egoera honetan orain lan egiteko aukera honekin sektoreak 25% batean lan egiten duela, 50%an lan egin dezake barrukaldean eta afariko turnuak ez ditu, orduan argi dago egoera horri aurre egiteko, erreskate plan hori iritsi behar dela, oreka hori mantendu alizateko. Urtea pasada, diru laguntzak batzuk orain hasi dira jasotzen, eta egia da sektorea aurreztu zeuzkatenak horiek gastatzen ari diela, prestamo berriak eskatu ditunak horiek ere gastatzen ari dela, eta egoera jasanezina da, eta horregatik bien erreskate plan hori indemnizazioek iritsi behar dira den bailen. Nitaz askotan oroitzen alzara. Naiz irratia. Urte abiatzeko garai ezberdinak omen daude, hori kontatu digu Amaia Resende Egiluzek. Bazkaldu dugu gaur, urte berri txinatarrari ongitorri emateko oso lagun ditugun 1000 jatetxe txinatarraren edo dagoeneko asiarare baden hortan. Eta bidetik gentozela gure lagun Idoia Davila ari zitzaigun kontatzen 60 segunduko minutuak zalantzan jarri omen dituzte zientzilariek, orain 59koak beharrote dituzte, nolabait egin behar dugulako, halako kuadratzen lana, gauzek bat egin behar dutela zehaztasunez eta zientziaren mesedetan. Badakigu 2021 urtean garela, eta egunak 24 ordu dituela, eta urteak 365 egun, batzutan gehiago eta bestetan gutxiago, baina ez dakit inoiz aztertu dugun zertarako baliote digun honek guztiak edo zer egin duen gure eguneroko bizitzan. Maiz esan digute, noiz jan eta noiz edan, noiz sentitu, zer izan, eta akaso desobedientzia personalerako garaia ere bada, denboraren kodigoen emantzipaziorako. Ez dakit ados izango den gure errengo gonbidatua, baina inoiz zalantzan jarri ditu gure denbora eta bizitza antolatzeko moduak, eta azken garaitan laztanak eta musuak noizko uzten ditugun. Ez dakigu ziur, Aita Barandiaranek bere magalean izan zuenean zer esan ote zion gure gonbidatuaren amari, baina azteari eta ezteari buruz esandakoa akaso izan zen, hasi, bera egun ezitzaile izateko. Ezteko modu desberdina daude noski, eta maika askotan erakutsi digu gure ostiraletako gonbidatuen bitartez. Gaurko protagonistak ere, badu zer kontatua, badu bere ipuina. Badu ipuin sakon eta mamitsua. Akaso eztea zaintzea ere badelako edo elkar zainduta, eztea badelako gure iraganera begiratzeko modu bat. Kezka berezia du gure bihotzen zaintzagatik. Irakurri diogu esaten txertoa ikertzen ari direnak bezain beharrezkoak izango ditugula aurrerantzean bihotzen sendagileak, eta faltan botatzen dituela musuak. Eta
mota guztietako musuak botatzen ditu faltan lagunekin elkartu eta ematen direnak, ezpain gorrido musuak, tabernako ilunpean emandakoak gure gorputzean, jolasean, nahieran dabiltzan musuak, astiro eta morroz emandakoak, inork ikusi ezin dituen musuak. Eta dio, oiu ozenegiak egiten ditugula azken aldian, musukoaren bestaldean, ulertzeko, gainditzeko, eta goxotasuna, botatzen dugula faltan. Eta topatu ditugu, Fereken inguruan Benedetik idatzitakoak, aipatzen zuen badirela, Ferekak ez dakit, ametsen oinarrietan, eta badutela zerbait benetan konpondu beharrekoa, eta da, ez dutela ikutzeko gaitasunik ametsetan. Baina badagoela zerbait abenturatik, enigmatik, Fereka abiatzen dela, Fereka bera bihurtu baino lehenago, eta honena ez dela Fereka bera, baizik eta Ferekaren ostea, honek uzten duen ajea. Beraz, zer kontatuko dizuegu entzule? Berriz ere hitzak lapurtuko dizkiogu gure gonbidatuari, hitzeman ez utzi laztanik egiteke, gaiztuak izan eta honegin, eta hitz hauekin agurtuko dugu. Monika Arratibel, arratsalde honetan gitu horri bigarren kafera. Arratsalde hon, eskerrik asko. Bueno, aipatu ditugu hemen hainbat eta hainbat gauza, bihotzen sendagileak, Fereken beharrak, denboren kodiguen emantzipazio beharrezko hori, inposatu zaizkigun bizitzeko abiadura eta bizi moduak berak, eta horren guztian zehar bizi behar, orainari heldu behar, ez da orainik errexena, bizitzeko eta erronka guztia hori heltzeko. Ez ba, bueno, egia esan behar dut, danak batea kontatu dituzunen, neo nire emoziona bina izela, Bai, testu horiek Goiberri aldizkariako idatzitakok, eta bakoitze, da momentu hortan sentitutakoa o bizitakoa, eta, bueno, azken aldin, ni Nafarron bizita eta nire maitek Nafarron naiz eta izan, Gipuzko nire eta Bizkaian asko ditut, eta hoien beharra, eta batez ere, amaren beharra, ezta? Amaren besarkadaren beharra. Laino txiki egizun negar poliki izena du zure laganak, zergatik kostatzen zaigu beste gure malkoak kanporatzea? Bueno, nire lana bakarrik ez, Xabi eta Bion arten eindako elkarlana dela esan beharra dau. Eta hau ere, Goiberriko aldizkariko testu bezalaxe, barru-barrutik ateratako zerbait da, eta momentu, konfinamentu garaien sortutakoa izan zanez, laino txikik, zeuken behar hori, launek izateko behar hori, launen beharretatik abitutako sormena dela esan daiket. Uste duzu kostatzen zaigula asko, malkoak ateratzen, beste aurrean negar egiten, emozioak ez dakit. Kosta ez deu nahi izaten ikuste. Beste aurrean eharritia. Ez dakit, ez liuke lotxaik eman behar, da nire hitzoieke irakurtzen ari zan bitarten, esan dut, Monika, eutxi malkoi, asirati ez dezu zerri niarraz asei behar, baina, zer zekatik ez da? Eta askotan umek neharraz ikuste hautsuta gare, baina nik ez dakit nun daun, muga hori, non publiko neharritia ez da oain ondo ikusita, edo norbeak okerrago pasatzen do. Orduan, nik esan bezala, konfinamentu gara hortan, gora bera ugari izan itxun, oso pozik honitzen, egia esan, guztua, lasai neburukin, baina baita nehar asko inon. Eta, ikusten dut, neharritxeko behar hori, eta launen beharra, eta amorru hori, eta ez nekin nola ateran ere amorru hori, eta malkotan ateran honez, tira, ara gulera laino txiki. Gauza bat onartu behar dizugu, saiontan egin dugu negar, baino gehiagotan, baina ez barrutik agerian. Eta gehienetan ostiraletan. Hori egia da. Beraz, negar egin barbo dugu, zuk edo guk, oso aski sentitzen gara negar egiteko. Ez dugu behartuko, baina gertatu behar badu gertada dila. Baina negar bi modutu arain daik, Triste edo parrez lertu beharren neoni malkotan egartzen naiz ezin. Edo unkituta, ez triste eta ez parrez, baina zerbaitek unkitu zaituenean oso politia dalako, edo nahi ies egiten didate malkoek unkitutan hauenen. Eta badago negar mingotx bezain gozoa, alegia negar egin irriparrea odan duzula, minaren eta esperantzaren artean, eta horre badago oso negar politia. Negar guztiek dute bere tokia. Bai.
Gainera, behar duenean negarrak egiten du bere bidea. Eta seguro parrasko eta negarrasko bota dituzu, Xabi Txenezekin, ez? Biok batera sortu duzue, liburua, proiektua, aspalditik ezagutzen duzu elkar, nola sortu zen proiektua, noiztik? Bida, Xabin lehenguzu batekin ikasi nonik, nerea, laun maitea dut, unibertsitate garaitik, eta, nerea esker ezagutzen gea elkar. Eta, konfinamentu garaien, liburu neuneako inon bideo txiki bat, liburu ezberdinekin, eta Xabiri asko gustatu zitzaion, eta WhatsAppea bidalizon esaldi bat, laino txikin liburuko lehenengo esaldi, eta esan da Xabi hau zer, eta segi ipuie sortzen hortik, eta beak marrazkik engo zitxula, eta hori bion elkarlanen, bere ideia bat azkoititik etxarrira bialtzen ziten, nik etxarretik beste bueltan, hoi aldauzak, hoi etziok ondo, eta bion ideakin holaxe sortuta. Garai hartan etxen geren, lanen ere bai, telelana itxen gendun, baina esan daike, egun guztie, gauta egun, hortantxe egun ginela, esan disfrutatzen, sortzen, zeti ideak etxen etxeko bizkotxo, mota guztitako bizkotxo kindan eusken, rezetak eta danak, eta esaten, ze gehiago, bertxotan ebili ginen kuadreian, eta Xabin idea horri heldu, eta sortzen hasi ginen, ipui hau. Eta Xabin esaldi ezan, bazen behin negarri gaiten ikasi etzuen laino bat. Eta nik irakasleat, Jesus Goikotxea Tondarra, eta harrek esaten zon bertsoare bukaerati hasi bartzala, potentia mamartzitzaioela bukaera, eta nionik bukaeratik hasi nintzen. Eta pentsa honan, ne harreitzen ikasi bartek, laino honek. Eta gero nigan pentsatzen jarri nintzen, eta esan hon, eta nahi zek ematen dit nehar gurea, ez da, tristuria. Eta, lagunen, momentu hartako lagunen beharrak ematen ziten nehar gurea. Bada, lehen nahi paudeten irakasle horregoikok. Ez dakit nola zan oantxe hitzezitz, baina bazon olerki txiki bat, eta zan, hola esaten zon, dirudura zen Don Juan, diru asko baitzeukan, pobrea zen Don Juan, dirua besterik ez baitzeukan. Eta, nik oso launartekoa naiz, kuadriako aparte beste laun asko dauzket, eta, beraiei zerbait eskaini nahi nien liburu honekin. Eta txoritxo batek esan digu, eskoletan eta irakasleen artean oso harrera ona izan duela liburuak. Aipatu dugu zure irakaslea zarela. Abantaia da irakaslea izatea ipuinak sortzerako garaian? Hori personan arabera izangoa. Arotz bateko, igeltxero bateko igual badauke sormena, eta igual badauke, baina izkutun. Ni neoneke hola sortu neuken hain kutxune zerbait, eta, nik uste danon barrutan daula, irakaslea izan edo ez izan sormen hori. Zein behar da, esei, berdintzait etxeko salan, edo mendi baten puntan, eta zure irudimen hori askatu, eta ea zer ateratzen dan tiraka badare. Baina beti, danon barrutan bada zer sortu eta zer atera. Eta, Monika, emozio buruz ari gara, eta ez dakit, hasi naiz bueltaka, eta burura etorri zezkita emotikonoak, ez? Ez dakit zaba. Askotan, txaloak jartzen ditugu, WhatsAppen, emozio hori sentitu gabe. Edo igual, aurpegi parrez jartzen dugu, naiz eta graziarik ez egin komentario bat, jaso dugun komentario bat. Edo malkotan dagoen aurpegi bat, eta emozio hori ez dugu izan. Askotan, entzun dugu umeak oso sintzeroak direla emozioekin. Baina gero, denborarekin, gezurtero emozionalak bihurtzen gara, zure ustez. Postureo emozionala dagoela, esan dezakegu. Postureoa, euskeraz esan da, itxurakerie ikaragarri dau. Eta momentu batzutan euki behar, batzun komentarion aurren, neoneke botako nion galanta egia esan, baina, aurpegi, ez dagokion aurpegi bat ateratzen zait, aratago ez joateagatik. Eta WhatsAppetik, berdin, ni azken aldin zalegoa naiz audio batez erantzuten. Nik uste igual denbora falta dauketelako, idazten hasteko, baina bai, faltan botatzen dut, igual denbora asko dalako, familikin eta lagunekin egon gabe, baina ahotsa entzutea ere. Eta ze tonotan esaten don komentari hori, eta pixkat sentitxu behar hori, orduan azken aldin
ahotsa entzun behar horrekin abil. Emotikono, egia esan honek asko ibiltzen ditu, baina asko jartzen ditutenen, benetan emotikono hori dela esango noke. Adibidez, parrez lehartzen haunen, oso beti bialtzen berdine, edo gaiztakerin bat esaten detenen, deabru txiki ebia darrakin da. Hortan, eta ez emotikonak bakarrik, horre badie sticker eta gifek, eta horik ere izugarri gustatzen zaizkit, eta horri biltzen geako adarian, zeinek hobea bialduko ere. Nola sentitzen gean, WhatsAppen ikusi dein. Zure ustez, aurrez aurre, erabiltzen dugu bai, emotikono, metaforikoa, osea, baditugu como registrauta ja, aurpegi batzuk, keinu batzuk, komentario batzuk, ja. Bai, ni honi oso espresibia naiz. Momentu honetan, maskarilla eukiati, kopetekin bakarrik nik uste antzematen zatela nola sentitzen naizen, baina faltan botatzen dut jenden haua eta Espain joku hori ere ikustea. Nik igual haundi ibiltzen dutelako, batez bekainek eta haua eta Espainek eta bai. Emotikonoen, gifen eta stickerren zale, baina ahotsa nahiago. Asko ze. Ba, entzun. Bueno, Atxalde hontit, sorpresa. Bueno, ze kuriosua, arrokeri zitzaiten duen, ipuin zoragarri horrek zure matxe ongan sortu duen arrotasuna. Zorionak bihotz-bihotzetik, ametxo bat egi bihurtzia zoragarri da eta lagun bat ola ikustia are gehiago. Baino, seguraski kontu diezu, oso ameslari zehala, baina ez dut uste kontatuko zenunik duela urte gutxi batzuk, gaztego ginean, ze amets zen itonzuk? Ze kristota juntzinan telebista, diru pila zaku epel edo bero bat irabaztea? Ze amets zenun hor? Eta horren arira, ze ibilizinan kamerakin, grabaziotan, kotxek arrankatu ezin data. Kontauzazu ire bai. Zindagizuegu etzela helburua sarreran izpide izan dugun malkorik sortzea, baina gertatu dira nahi gabere alaznia palantzan zuten ere ginen. Duela gutxi gainera saioan gonbidatu izan genuen, eta pentsa, hor bile gabiltzala aurkitzen ditugu sorpresak, eta, bueno, alaznek eta gure gaurko gonbidatuak elkar ezagutu zuten aspaldi, bueno, kontatuko diguzuzuk geroago, baina galderari erantzun barko diozu. Ontxe atrantze garrena zu, Zapiar eskua ez daukeala. Beda, beste laun maite bat, alazne dut. Bea errezildarra eta ni ataundarra, baina, bueno, kotxe automobilismo mundu, rally mundu horrek, elkartu zigun, zorionez, eta bere hitzeko laitzen, aspaldi ikusi begea gaina, eta emoziona honez, zaizu? Eta liburu laino txiki aurren daukela, zergatik negarrez egin, ez da? Naiz eta zuen aurrean egon. Bai, automobilismo rally mundu horrek elkar ezagutara zizigun, eta gaztetako zorokerik ibile ginen zen ugari. Bai, telebista aurrene, kamara aurrene jarri ginen, ni txofer, beako piloto lanetan, eskerrik asko. Eta, gaztetako kontuk esango noke. Eta entatu baita lanean zabiltzala ataungo gentil batzarra elkartearekin. Antzerkia, gentil baratza. Gentil baratza, da. Antzerkia, oskotasuna, historioen bilaketa eta zabalkundea, kontatuko diguzu zerbait? Bai, eta beraiei eskerrak, nere, ahozkotasun hau edo antzesteko nahi hau. 3 urtetatik antzerkie iten dela esan eike, gentil baratza kultura elkarteko partaide naiz baita ere, eta Euskal Herriko historin, mitologiko historik bildu dituzten izen haundi asko dare, eta ataundarrak bai, asko. Baina ez nituzke gutxietziko baita ataungo herrie, eta talde lanen egiten dien, antzes lan hauek, ipui kontaketa hauek, eta nik zorionez, talde hortako partaide naiz, eta, histori asko ikasi ditut, nire herrin gertautakok, asmautakok, tokik, mendik, baserrin izenak, bertako historik, pertsonak, eta nik uste hori altxor badala, eta, ari hori ez deineten, nik ere hortxe seitzen dut, gure herriko historiorik nolabait ezabaltzen.
Eta entzule, goratzeko, martxoaren 6an, etxarriaren azen, egongo zarete. Martxoaren 11an, Ordiziko Barrena Jauregian, laino txikia ipuina aurkezten, Ahozao jaialdiaren barruan, Ruben Martínez Santana venezolanoarekin batera. Zer esan nahi duzu saioari buruz jendeari gonbidatzeko edo ze ikusi dezakete? Ba, beida, mimo handiz eta bihotzez indako ipuie sormena deu hau, laino txikina, Xabi eta biok. Eta nik uste momentu hontan, eta pandemia ez bale horren, nik uste malko katera barren dauzkula, eta ipuie eskun eukitzea, ikutzea, usaitzea, ja gauza derra da, baino nik eta Xabik barru-barruti sortu deuna geok plazaratzea, beste gauza dela esango noke. Baina, Mai, zuk esan dituzun data horiek, oraindik oso urruti daude. Martxoaren 6 da martxoan 11. Hainbeste itxaron behar dut ipuintxo bat entzuteko? Ja, badakin nondik zabal. Deja vu. Ostiralero berdin, Inigo. Nik ipuina eskatzen dut, zuk egiten duzu horrela, ez dakit... Plantak egiten ditut. Plantak de zegotza nahi zen, eta nik ez dut ipuina entzun nahi, eta gero, mikrofonak itzali eta, mai, urrengo astean beste ipuin bat eukiko dugu. Hala ere bakizue Monika sorpresan kutsa bat dela, eta ez dakit, ipuinen bat, olerkin bat, seguro oparitxon bat segurengo digula. Olerki txikie ja erregalau dizuet. Bai, egia da. Danaz eskau, Ipuntxo orduan. Ipuntxo bat, bai, eta ipuntxo bat aukeratzeko garaien, asko okurritu zaizkit, baina esan dut gure laino txiki haue oso goxoa da, gaizki pasatzen do laino txiki horrek eta lertzen da, eta, ez dut spoilerrik egingo, baina, esan dezaun ondo bukatzen dela, eta ohituta gare baita umeiek kontatzen bukaera polite edo goxoa dauzkien ipuiek, pelikulak, marrazki bizidunek, seriek, eta... errealitate golpe bat ere, umentzako, zein helduntzako beti eman behar dela nik uste. Azkenen dana beti, ez dakit, erresa edo xinplea edo bukaera politikoa planteatzen badigue, bizi ez da hola. Bizik golpek ematen dizkiu, uste bekon. Eta pentsau dut, Sorginen urrezko maindirea, Josi Arratibelen liburun, bildutako ipuitxo bat kontatzea. Aralarko hartzaina eta sugea. Behin, ataungo hartzain batek sugekume bat ikusi zuen hotzak eta ezin ibilirik zegoela. Egontzen pixka batean berari begira. Eta pentsatu ere egin zuen, hankapean hartu eta akabatzea. Baina gero, errukitu egin zen. Poltsa batean sartu eta bere txabolara eraman zuen. Behin txabolaz gero, sua bazegoen eta gatzura ere bai. Eta laster sugi hori bere onera ekarri zuen. Handik aurrera, hartzainak nahiko gatzura ematen zion, eta sugea azten joan zen. Hartzainak ez zuen txabola barruan edukitzen, eta horregatik, sugeura nahi zuenean eta nahi zuen tokira joaten zen. Hartzainak ohituta zeukan berak txistu egiten zionean, zetorrela, eta orduan ematen zion gatzura. Horrela, denboraldi bat joan zen, eta sugea handitu egin zen. Negua etorri zenean, hartzainak Aralargo mendia utzi eta bere ardiak hartu eta bera jetxi beharra izan zuen. Sugea berriz, mendian gelditu zen. Negu hartan hartzainak ardiak saldu egin zituen eta ez zen gehiago sugea zoroitu. Beste lanbide bat sortu zitzaion. Andregaia ere bilatu zuen eta handik denbora batera ezkondu egin zen. Jaietan eta festa zutenean, asko ibili ohi ziren hartzaina eta bere emaztea batetik bestera. Behin pentsatu zuten, Aralargo mendira joan behar zutela, eta ikusi nola ote zegoen lehenagoko txabola hura, zutik edo erorita ote zegoen. Horrela, igande goiz batez atera ziren biak Aralar mendira joateko. Txabola ondora iritsi zirenean, ikusi zuten, itxura honean zegoela. Sartu ziren barrura, eta hainbestean aurkitu ziren. Kanpora atera ziren eta hartzainak esan zion emazteari. Hemen badut nik behin ere aitatu ez dizudan gauza bat. Laister ikusiko duzu. Orduan,
bi behatza hoan sartu, eta txistu handi bat jo zuen. Gero zain jarri ziren pixka batean. Berehala azaldu zen, berealdiko suge bat. Azkeneko aldiz artzainak ikusi zuenetik asko handiagoa zegoen. Emazteak, erabatik garatuta, narari heldu zion, baina honek lasai egoteko esan zion. Ondo ezagutzen zuela suge hura eta. Artzainak, sugearen gara gerturatu nahi izan zuen. Baina honek, ez zion kasurik egin. Beti gatzura edan ohi zuen askaldera abiatu zen. Askan gatzurik ez zegoela ikustean beste zulo batera joan zen. Eta ura ere, utxik aurkitzean, orduan bai. Artzainaren gana etorri zen, eta gainera saltatuz, hil egin zuen. Emaztea lasterka ieska hasi zen, baina ura ere laster harrapatu zuen sugeak eta bertan hilda utzi. Izan ere, artzainak ez zuen gatzurik jarri sugea edaten ohituta zegoen toki haietan. Horrela ordaindu zizkion suge gaizto hark, artzainak egin zizkion on guztiak. Eskerrik asko, Monika, ipuntxo honengatik, ze polita. Holako ipuiek irakurtzea inspiratzen haue sugamiztok deitzen diet, besten honik nahi ez duen ezaun edo jende hoiei. Beno, ipuina lortu dugu jurik, eta bide batez agurtu ere egin beharko dugu gure gorko gonbidatua. Monika Arratibel, mila esker, zorterik onena datozen aurkezpen hoietan, izan dezala laino horrek behar bezain malko, euri eta guzkiari ikusi dezala, tartek hori ere ona baita. Eta ziur mairekin izango dugula beste dozein ostiraletan, bigarren kafea zurekin hartzeko aukera. Seguro bai. Ala, espero. Uste dut, sorpresen kutsa hortan gauzasko geratu zaizkigula deskubritzeke. Nik uste gainera malkoen itxasoetatik laino gehiago aterako dira ere. Eta laino txikia munduan barrena aurkiasten den bidaiatzen, hori ere gustoko baitu. Laino txikik eta nik neuk. Esker mila, aio. Zuei, eskerrik asko. Eta dagoeneko, ordua dugu gure Mona zoragarrienekin aritzeko, eta uste dut telefonaren bestaldean dagoeneko baditugula. Kontxi eta Beiti eta Mari Miugalde, arratsaldeon bikote! Arratsaldeon! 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 Bueno, pozik ongo zea ego, Juri? Oso pozik nao. Hazen odako ipuina, esan duen Monikak. Bai, super oso politia izan da. Oso erdi. Era tristea, ai! Ipuina betik gustatzen zaizkigu aldala ondo bukatzea eta hori oso bukatzeko, Bai, baina hainbeste gustatzen zaigu ostiraletan ipuinak entzutea, hemen gaudela goxo eta gaina nola badakigun beti astero ipuinen ondoren gure Amona maitagarriekin hitz egin behar dugula, askoz da gustuago gaude. Ipuinak oso polita dira eta. Halare, gure Amona maitagarriek maite dituzte gauza asko, baina maite ez dutena ere esateko eta gustuko ez dutena esateko ere azorik ez dute. Eta gaur
aurreratu dugu. Hitz egin behar dugula bizikidetzaren inguruan, osasunaren inguruan, baina ez osasuna azken hilabete hauetan, ez dakit, osasun kontzeptuan monopolizatu duen ongizate fisikoaren hortan, baizik eta osasun demokratikoaz, badugu zera osnartua, azken asteetan eta alaxe proposatu digute, batez ere azken astean, Euskal Autonomia Erkidegoan zehazki gertatzen ari denaz, Euskadiko epaitegi gorenak tabernen inguruan emandako sententzia, epaiaren hitzak, medikuei buruz, hauek gutxietxiz, haien erantzunak, jaurlaritzaren sumina eta erreakzio ez dakit oldarkor xamar hori, ez da uste dut guztia borobildu eta zentzu pixkar jartzen berri hori Garbine bihurrun, esanez, gobernuek ezin dutela neurririk hartu kontrol judizialik gabe. Haze festa, Kontxita, azkeneko astean, eta ze hau zapore txarra gazia domingo txauzte duen, horrelako jarrerak bata bestearen atzetik ikusi eta sentitzea ezkarelari bateri elkar ulertzen, ez? Izugarria da. Inauteriak ematen dute, baina ez dakit, gizarte arteko inauteri orokor bat, ez polita. Jendek egira ari da hor zartzen salsa guztietan, eta inauteriak tolosako entzada. Eta aurten ez daude. Baino beti burua jartzen dugu, Eta begira, hemen nik uste ikaragarri itxusia izan dela azte hau. Bueno, itxusia ez dakit. Horren aspertuak aspergarriak dijoaz, azte guztiak, dana berdin. Baina hau ikusita, epaileen historia hori, gero medikuek nola jarri diran, gero politikariak ez egitera ez ere dantzun, edo, bueno, gaur ere ikusi dugu, labian bilera zukaten, eta hor ere, ikusi dugu, ezakit, nola baitere, neurri berriak hartzeko ez zutela nahi ezer egin, horri buruz ere, ezakit, bada hori izan komenigarriena, Baina, nik uste dut hasi behar degura pizka bat epaileari buruz izan egiten. Epaileak bere epaiketa eman du, bere epaiketa egin du, eta bere epaia eman du. Eta epai hori izan, tabernak irikitzeko baimena batzutela. Talen, Euskal Jaurlaritzak legeak emandako lege hortan, ezezkoa esaten zuen lekuan, orain honek baiezkoa. Honek eta, balirudi talde osoak edo gehiengoak, noski, baina osoak entzun dut irratin batean edo bestean. Tabernak irikita. Eta, niri hori ondo ditzen zait. Tabernariak ikaragarriari dira sufritzen. Eta izugarrizko galera dute. Oso zaila da horrela jarraitzea. Baina, nik uste dut, dituzten neurriakin ere, nahiko kaskarkel ditzen zaiela, baina pentsatzen dut, era batean behitzat, egin dezaketela lana eta ondo. Oin, guazen epaileare, beste epaiketa bat egitea. Honek, esan zuen, pandemia hau zaintzen dituzten medikuak eta horrela pizka bat triste jarri ziren, noski. Eta, nire esaten duen, mediku horiek ez dutela inongozeik ikasketa berezirik. Medikuntza bai, baina ditzea da familiko medikuak, eta gero ikastaroren bat egin izango zutela pandemiak eta aurrera eramateko eta zaintzeko, baina besterik ez. Eta noski, besteak ere, oso azarre jarri dira. Eta nik entzunion bati entzunion, mediku bati, berak segurazko ere, zuzenbide karrera ekin gabe izango zula. Leku askotan daudela epaileak zuzenbide karrera gabe, adibidez herritiketan, hori ezun esan berak, nik haitzen bet, herriko epailea deitzen dana, askotan izaten da, herriko gizon on bat, garai batean esatzen bezala, gizon onak egiten zituzten epaile txikiak, herriko epaileak eta egiten zituzten bezala,
Bueno, pues horrelako zerbait, adirazi nahiko zuen, baina, bueno, hau ez da holakoa, hau epaile dago Tribunal Supremo Euskal Herriko Tribunal Nagusian, ez da? Bai. Eta orduan, maiztakit, maila hortako jendeak, hori nazigera, garai baten bezala, goi mailako jendea, eta gero beste gaineko danak, hartaldea izango bagine bezala. Goi mailakoak eta gu, hartaldea. Eta hartaldeak entzun egiten dugu, arritu egiten gera, eta isilik zer egiten dugu. Ondo behitu, esaten diguten guztia egiten. Eta, bueno, batzuk jartzen dira, salto egiten dute neurri hoiei, ez? Baina oso gutxi oso gutxi, nire iritsi. Eta nik uste dut, hartalde bezala jarraitzen ari gera, hartalde izatera, gainera. Bakizute, denbora guztian esaten ari dira. Ia txertoak eta jartzen ditugunean, ia hartalde prozesoa egingo da. Eta orduan, nahiz eta batzuk txertoa jarri gabe gelditu, hartalde hortan sartuta daudelako ez dira kutsatuko. Eta hori da gure itxaropena gainea. Eta esaten duzu, baina, bueno, non gelditu geha izumisoak izan gineanok. Noiz bihurtu da gure itxaropena hartalde izatea, Nik hori ikusten dut gizartean. Bueno, gero esango diezute ez eztua, eta baina nik hori ikusten dut neurriak betetzea dagokigu eta horrik oie jarraitzea. Eta orduan, erabakiak maila baten jartzen dira goi mailakoak izan, eta gero besteak B mailakoak esatera ez gera ausartzen oraindik, B mailakoak eta goi mailakoak. Baina bai hartaldeak. Marimi, hartalde, hartzai, ez da egito ondo zein garen nor edo nor den hemen gauza bakoitza, baina zaila da ba, gizarte bati men egitea eskatzea, oraintxe alako saiakeraren atzean beste esfortzua, eta hau, eta beste erabakiak hartzen ari diren, eta gure sisteman ez dakit botere legegile, betearazle eta judiziala, Kontxitak esan da bezala, inauteri giroan dabiltzala irudikatzen ari garen horretan. Ala ematen du, egia da. Bai, ezakizu ja, hainbeste agintzen dizue hau egin behar dezu, eta askotan ezakizu zer egin behar dezu ere, ezket mareatzen zaituzte. Eta ondu, ni bai, epaiketa zaiten zehar kontxi, bai ikusten dutela, harrigarria izan zala, epaiak, egun bat lehenago, ja autoa jakin baino lehenago, edo erabakiak baino lehenago, ja esatea, ze izango zan urrungo gunean ja. Hori da harritzeko esaten duna, gobernu aldetik, zergatik, claro. Oso harrigarria da. Horrek egin bat harritu nau. Eta gero ja, nola txibiran bata besteai, nahi dutena deita eta nahi dutena esaten, itu, amorrazio hori edo umean bezala jartzen dianian asarre, hoi pasarte, pizka bat oain ematen dua ideala ibaia bere zeara, ibaiara etortzen, eta kritikatuko dugu. Eta oain txertuaki, oiga, oain txertuakin abertzeo zer egiten diguten, baina zuk esan dezun bezala, hartaltetxo bat bezala, zergatik. Oain ere esan diguten, naiz eta txertoa jarri, berriz ere jarraitu behar degula, oain bezala musukoaki, eskua garbitu, garbitutasun eta hori, ez ez gaizkiritzen, baina berriz ere jarraitu erra gure musukoakin, gure distantzikin, gure ez dakit nik uste, hartaldetxo bat dezela ibili beharko gehala. Gaur hemendikan, bilarrandikan, gaur pixka bat iriki dizue baita ere mobilitatea, gorrin ez daude nahi inguruko herria juteko soinpeta edo baita ere jarduera sozioekonomiko batzuk, sozioekonomikoan behar.
Erosketak, jarduera sozioekonomikoak esaten dute. Itz botoloakin, mareatzen. Horrela esaten da eta oso dotore gelditzen da, ez da? Jarduera sozioekonomikoak. Eta gero... Zela hoieria, ak dauden, zera, multzoak dago, eta zeta berago gaudenak, noski. Duk erosketak esaten deguta. Noski. Eta gero, ez dugu, zok Marimi, ez ikusten, ez dugula indarrik ezer esateko, eta eskatzeko. Bueno, oen pixka bat dira, elkartu dira pixka bat jatetxeak eta tabernak eta zeu zer lortu dute. Baina ez diku eusten nahi duguna esaten eta esaten duna, pues, ala, badakizu, zer daukan. Bai, eta gero gainera ez dugu indarrik ezer esateko. Alde batetik, bildurra ematen digu. Eta esotatzen ikaragarria da. Zer, 15 egun hauetan ikusi dugutzen, jende lehitzen ari den. Eta noski, eta edozeinen zarako daukegu plan hori, hori da, izugarria. Orduan, esaten badigutia gauza bat ube egin behar dala, bai, egin egiten dugu. Ez dugu zabantzan jartzen, amorratuta egingo dugu, lehen amorrazio ikaragarria zaten zitegun. Hoi nik somatzen dut, amorrazio ere zaidala zartzen. Ez, ja egiten duzu, egin behar bat zenuke bezala bestean, hori balizake, gure egin beharra. Ez dago beste? Noski, eta nik esaten dut, gu, insumisoak izan gera, eta horrelako sumizioa ikustea, danen eskaera guztien atzetik nola guazen txintxo, nik uste dut, adin batekotik aurrera, deno gaudela horrela. Horre hongo dira beste 50, 60 urte bitarteko haiek, segurazko kritika gehiago egingo dutela. Gu gaude, txintxo, etxandako bidetik, eta ezkerretik humar bali madegu, ezkerrera jun edo esaten digutena. Eta orduan horrek niri iruditzen zait, gure personalitateari buruz, eta gure emozioari buruz, sekulako galera izango degula, eta izaten ari garela. Eta izaten ari garela, horrein ja. Hori arrazoi ematen ditu, zergatik. Egoera aldatu zaigun ontan, ikuste burua eta gure zaera eta dena aldatzen nahi zaigula. Behan artean bakarrik ez dira, hobeitzen eta esaten dituzten nahi dituzten guzik. Oain ere, esan dunez, gure, urkuluk eskatu hemen ditu hain tresna juridikoak behar bezalakoak. Zatikan, claro, Espainia erreminta juridikoiek ondo ibiltzen edo ondo baztertzen, gero bain patsadan bezala. Juezak edo epaiketa egitekoan, aurkako eman beharra dauka. Badirudi horrela jarrituko duela, bizkatxo batean. Conchita. 15 egun hauetan, bai. Oain esan dute berriro, martxoan aurren arteola jarraituko begula. Bai, 15 arte. 15 egun pasa arte, 15 egun. Baina, labi elkartzen dela ustedes martxoa bostean. Hoi da bai martxoa bostean. Osea, que 15 egun baina okero dira. Bueno, tartea badago golfean jolastea joateko eta bizitzaz gozatzeko. Bai, haizu, eta Kataluniatik bueltatxo bat emateko ere bai, Ara? Bueltatxo bat baino bai. Imaginatzi Joaquin, zergatik ez dago momentu zateratzen. Baina nahizu, telebistatik, internetetik. Bai, eta gainea guri ere asko ezkertzeigu, horrek. Eragiten digu zalantzari gabe. Segertatzen dan Katalunian guk ere haizu, badek guztetzukia. Conchita, Marimi, Kataluniako gaiari noski heldu barko diogu beste egunen batean, eta asteburu hontan, eta horrengo egunetan izango gara, ara begira, badagoelako zer begiratua, eta zer aztertua noski, arek herrigintzan eta naziogintzan sortzen duen eraginagatik. Baina, denbora agortzen ari zaigu, eta agurtu egin bartzaituztegu, arratsaleko seiak ditugu, eta beraz, muixu bana, Conchita, Marimi, datorren astean,
izango dugu berriz ere elkarren berri. Bizka Katalunia liure! Bizka Katalunia liure! Bizka Katalunia makina zaldiz esan deguta baita liure, oida. Muxu bana! Agur! Agur! Eta guk ere agurtu beharko dugu urartean? Bai. Azken segundoa ditugu? Azken segundoak eta gaina bihar ez dago saiorik. Ez dago saiorik, datorren astera arte? Da astelen arte. Lauetan izango gara bigarren kafean, Mai, aio! Arratsaldeon Gabon guztia, arratsaldeon guztia, egunon guztioi. Ikusten gara horrengo asteen zehar, eta... Venga, aio! Eta ondaloin! Keep calm and bigarren kafea.